Gaur be, entzun dugu Jangoikoaren hitza, eta beti lez, bertati jatorkuzan ondorenak atara egin behar duguz. Hasteko galdera edo itaun bat, hobeto esan da, ezbaida bat. Gaurko egunean otoitz egitea balioete da. Gaurko gizon andrazkoak, oingo pertsonak, otoitz egitea zertarako behar du. Guk munduka ugazabak geure eskuetan dandanak jainko baten menpean egotea ondo deritzagu jainko baten menpean. Baina zelako dira jainkoaren eta geure hartu emonak. Zelako dire. Jesusek gauza eder bat dinuzku. Jangoikoa, bere jangoikoa, bere aita, geure aita dala, maite gaitula. Eta horrezegaitik gure hartu emonak bestelakoak izan behar direz. Aita eta seme alabak. Jangoikoa geure ugazaba ala gure adizkide mine maitea ez da ala. Bere eskuetan gagoz. Sarritan esaten dugu, sarritan. Gure jangoikoak gutariko bat eginda bere etxetxue gure artean ipini dauala. Geu, Jesus antzera bere seme alabak izan gaitezan. Geure etorkizuna, geure bihotzaren helburua, azkena jangoikoaren bezarkada handi bet izango da. Hori dela eta geure zereginak munduan zehar gauza bi izango direz. Alde batetik geure begiak gora begira. Eta bestetik ondora begira. Mundura begira. Geure gora eta bera munduan zehar, geure historian zehar, aurrez aur, hause euki behar dugu. Jangoikoak maite dugulako berak emon deuskun mundua, geupe maite behar dugu. Bere oparirik politena data. Geure mundutik ezin dugu aldi egin, geure etxea dalako, eta jangoikoaren oparik maitea dalako. Hori bai, makala gara, bai. Eta behin baino sarriago indarbakoak agertzen gara. Eta orduan benetako indarrak behar duguz. Hortxe agertzen da otoiz egitea. Indarbakoa garelako orduan txegoaz geure jangoikoa gana. Eta berari esaten dautzugu bihotzez. Jauna, amentxe nozu, amentxe gaituzu.
makala gara, zure indarrak behar duguz. Emoiguzu jauna zure indarrak, geuk mundu bat, mundu barri bet egiteko. Mundu hau bihotz-bihotzez maitatzeko zeure erara. Hori zeba anaien meteok, eskatuen behar deutzugu bihotz-bihotzez gaur gure Jangoiko jaunari. Hementxe, emetik ataraten dugu geuk indarrak. Eukaristian agertzen da geutzat dandan. Eta hoize, egunero eskarrak eman behar deutzugu gure Jangoiko jaunari. Gure aita delako, maite gaitulako.